Egunon, eta ongi etorri guztiei. Garizumako bidean aurrera, Eukaristiako mailan bildu gara, gure fedea elkarbanatu eta zabalmen iturririk edatera. Gure fedeak indarra behar du, betirako atzeden duen ura. Horti datoz gaurko gizon emakumeon egarriak. Jainkoaren egiazko esperientzia egin nahi dugunuen egarriak. Eta gaur, Jesusek betiko atzeden duen ura hitz ematen digu, evangelioaren poza zabaldu nahi gabiltzan hori. Hurbil gaitezen Eukaristiaren iturri ondora eta onar dezagun Jesusen urbizia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zurekin. Zenide maiteok, ospakizun aguaztean, eskadezaiogun jangoikoari, eman dezaigula egiaz bihotz berritzea. Era honetan, adiskideturik jangoikoarekiko eta zienideekiko geure batasuna sendotuko zaigu. Jesus jauna, gizadiaren salbamena gurutzea behan ezarri zenuena. Erruki jauna, Jesus jauna, guk zure urratsi jarraitzeko gugatik nekaldia jasantzen nuena. Kristo erruki, Jesus jauna, gu bekaturako hilik, santutasunerako bizi gaitezen geure bekatuak zeure bizkarrean abegainean eraman zenituena. Erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti saltsua eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Jainko errukitsua, on guztien iturria, baraua, otoitza eta errukia egintzak ipini dizkiguzu geure bekatuen zendabide. Begiria bihotzonez geure uleria itortzen degunoi, eta bizkor gaitzazu zeure errukia hundiaz, bekatuaren zamapean aurkitzen garenok. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro del Éxodo. En aquellos días el pueblo sediento murmuró contra Moisés diciendo: ¿Por qué nos has sacado de Egipto para matarnos de sed a nosotros, a nuestros hijos y a nuestros ganados? Clamó Moisés al Señor y dijo: ¿Qué puedo hacer con este pueblo? Por poco me apedrean.
Respondió el Señor a Moisés: pasa al frente del pueblo y toma contigo a alguno de los ancianos de Israel. Empuña el bastón con el que golpeaste el Nilo y marcha. Yo estaré allí ante ti, junto a la roca de Horeb. Golpea la roca y saldrá agua para que beba el pueblo. Moisés lo hizo así a la vista de los ancianos de Israel y llamó a aquel lugar Masá y Meribá, a causa de la querella de los hijos de Israel y porque habían tentado al Señor diciendo: ¿está el Señor entre nosotros o no? Palabra de Dios. San Paulo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Zenideok, jainkoak fedeagatik zuzentzat hartu gaituztenez gero, pakean gaude arekin, Jesukristo gure jaunari esker. Honi esker, sinesmenaren bidez eman digu jainkoak grazi egoera honetan bizitzea, eta harro gaude jainkoaren aintza iritsiko dugun itxaropenez. Itxaropenak ez du utz egiten. Jainkoak bere maitasuna isuri bai digu bihotzera, eman digun Espiritu Santuaren bitartez. Izan ere, oraindik pekatupean indargabe geundela, Kristo jainkoak erabakitako garaian gaiztoen alde hiltzen. Neke onartuko luke norbaitek pertsona zuzen baten alde hiltzea. Hala ere, pertsona on baten alde baliteke norbait hiltzeko prest egotea. Baina Kristo, artean gu pekatari ginela, hil zen gure alde. Honela erakusten du jainkoak guri digun maitasuna. Jaunak esana. Jesucristo,
zuekin. Jesucristoren evangelioa, San Juanen liburutik. En aquel tiempo llegó Jesús a una ciudad de Samaria llamada Sicar, cerca del campo que dio Jacob a su hijo José. Allí estaba el pozo de Jacob. Jesús, cansado del camino, estaba allí sentado junto al pozo. Era hacia la hora sexta. Llega una mujer de Samaria a sacar agua y Jesús le dice: «Dame de beber». Sus discípulos se habían ido al pueblo a comprar comida. La samaritana le dice: «¿Cómo tú, siendo judío, me pides de beber a mí, que soy samaritana?». Porque los judíos no tratan con los samaritanos. Jesús le contestó: «Si conocieras el don de Dios y quién es este que te dice dame de beber, le pedirás tú y él te daría agua viva». La mujer le dice: «Señor, si no tienes cubo y el pozo está hondo, ¿de dónde sacas el agua viva? ¿Eres tú más que nuestro padre Jacob, que nos dio este pozo y de él bebieron él y sus hijos y sus ganados?». Jesús le contestó: «El que bebe de este agua vuelve a tener sed, pero el que beba del agua que yo le daré nunca más tendrá sed. El agua que yo le daré se convertirá dentro de él en un surtidor de agua que salta hasta la vida eterna». La mujer le dice: «Señor, dame de ese agua, así no tendré más sed, ni tendré que venir aquí a sacarla. Veo que tú eres un profeta. Nuestros padres dieron culto en este monte, y vosotros decís que el sitio donde se debe dar culto está en Jerusalén». Jesús le dice: «Créeme, mujer, se acerca la hora en que ni en este monte ni en Jerusalén adoraréis al Padre. Vosotros adoráis a uno que no conocéis, nosotros adoramos a uno que conocemos, porque la salvación viene de los judíos. Pero se acerca la hora, ya está aquí, en que los verdaderos adoradores adorarán al Padre en espíritu y en verdad, porque el Padre desea que lo adoren así. Dios es espíritu, y los que lo adoran deben hacerlo en espíritu y en verdad». La mujer le dice: «Sé que va a venir el Mesías, el Cristo. Cuando venga, Él nos lo dirá todo». Jesús le dice: «Soy yo, el que habla contigo». En aquel pueblo muchos creyeron en Él. Así, cuando llegaron a verlo, los samaritanos le rogaban que se quedara con ellos. Y se quedó allí 2 días. Todavía creyeron muchos más por su predicación y decían a la mujer: «Ya no creemos por lo que tú nos dices. Nosotros mismos lo hemos oído y sabemos que Él es de verdad el Salvador del mundo». Jaunak esana, Garizumako 3. igande honetan, gaurko irakurgaietan mezu argi bat azaltzen zaigu. Jesus nekaturik esaten dio emakume samariar bati: «Emadazu edateko». Honekin erakusten digu Jesus bera dela emakume horren bila dabilena. Eta Jesus bera dela gure bila dabilena. Bildu nahi gaitu beraren ondoan eta horretarako bere lekutik ateratzen da eta geure bila ertetzen da. Eta gutako bakoitzari berdina esaten digu: «Emadazu ura edateko». Jesusek barrera sozialak ere apurtzen ditu. Judutarrak ezin zuten samariatar batekin hitz egin, eta gainea bekataria zan emakume hau. Jesus ez du hori begiratzen. Bere anima bere ganatu nahi du.
Jesus bera da elkarrizketa hasten duena. Eta honek erakusten digu fedea ez dela geure kabuz, eduki dezakegun zerbait, baizik eta berak ematen digun doai handia dela. Zerbait itxaropengarria gertatzen zaiguna da, Jesus ez ditula begiratzen geure ekintzak. Baizik eta elkarrizketa bat hasten dela gutako bakoitzerekin. Gero esango digu, aurrerago, geure ekintza txarrakaldera batera ustera, jaiki zaitez, zoaz, eta ez egin bekaturik esan zion emakume pekatari bati. Jesus guregatik, gutako bakoitzengatik interesatzen da. Gure bizia salbatzea nahi du. Pekatutik aldegintzea nahi du. Bizi duin eta maitasunean oinarritutako bizia nahi du gutako bakoitzarentzako. Honek erakusten digu, Jesukristoren barruak nolakoak dira. Dena utzi, eta gugatik mundura etorri da geure askatasuna lortu eta bermatzeko. Hau da Paskoan gurutzean lotuko duten Jesukristo. Geure bizia salbatu eta geure ongia bilatu duen Jaungoikoaren semea. Se podría decir que el ser humano es un buscador eterno, pero la pregunta es la siguiente. Si es un buscador eterno, ¿qué busca el ser humano? ¿Qué quiere encontrar? Lo que el ser humano busca cada día, sin darse cuenta, es el sentido de su vida. El por qué estoy aquí. Este por qué es el motor de la vida humana, de todos vosotros y de mí, de todo el ser humano. ¿Por qué estoy aquí? Porque ante esta pregunta, la única respuesta está en el agua que Jesucristo ofrece a esta mujer. Y es el mismo agua que nos ofrece a cada uno de nosotros. No es un agua cualquiera, es un agua que quita la sed de búsqueda de sentido de vida. ¿Por qué? Porque ya lo hemos encontrado. Estamos hechos para encontrarnos con Cristo y vivir por ese encuentro que se da en las bases de un amor desinteresado y no posesivo, sino liberador. Dios manda a su Hijo para librarnos de aquello que nos oprime, que es el pecado. Por eso, el agua del bautismo, que aquella agua que nos borra de nuestro pecado original y nos restaura con la dignidad de ser hijos e hijas de Dios. Por lo tanto, la cuestión no es que no tengamos sed o no busquemos el sentido de la vida, sino lo que nos debería de hacernos preocupar es que estemos bebiendo en pozos que no dan agua, o estemos fundamentando nuestra vida y nuestro sentido de vida en cosas perecederas, caducas, insostenibles. Busquemos a Dios entonces sin tapujos, para que Él se haga el encontradizo con nosotros, inicie su conversación y nosotros podamos pedirle de beber de su agua eterna, que es el único agua que sacia la vida. Nideok, posa handiz, bizi izan duzuen zuen familian haurtxo baten jaiotza. Posa handiz, zatozte orain elizara Jaungoikoari eskerrak ematera eta bataila horren bidez, oparitzen zaigun betiereko bizia berria ospatzera. Hemen bildu garan guztiak posten gera momentu honetaz. Jaungoikoarengan batailatuak direnak gehitzen direlako. Beraz, zein izen aukeratu dezue zeuen aurrarentzat.
berrizkatzen dezue nahiarentzat eta anerentzat Jangoikoaren elizari bataio eskatzen dezuen bai aneretzat eta laiarentzat. Fedean hasi beharko dituzue, aginduari jarraituz, jainkoa eta lagunurkoa maita izan ditzaten, Jesus jaunak erakutsi digun bezala. Eta zeuei, aita ama bitxioi, gurasoei lagundu beharko diozue eginkizun hori betetzean. Nahi alduzue? Elizak poza handiz egiten dizue ongi etorria. Jainkoa guztidun beti erekoa, zure semea mundura bidali duzu gizakiaren espiritu den Satanasen mendetik gu askatzeko, eta gizakia ilunpetik aterata, zeure reinuaren argi miresgarrian sartu arazteko. Apalik eskatzen dizugu, haur hauek, jatorrizko pekatutik askatuta, zeure intzaren etxe egin ditzazula. Eta bizi dadila hauengan Espiritu Santua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Kristo salbatzailearen indarrak bete zaitzatela bere indarrez, hori adierazteko igurtzen zaituztet salbamen olioz, Kristo gure jaunaren gan. Errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan, aita ama eta aita ama bitxiok. Onera ekarri dituzuen zeuen aurrak. Bataioaren bidez, Jangoikoaren maitasunagatik bizi berria izango dute, urez eta Espiritu Santuaz. Lehia zaitezte aurrauek fedearen bideetan azitzen. Jainkozko bizi hori pekatu kutsutik garbi egon dadin. Eta egunetik egunera haundituaz joan. Beraz, eginkizun hoiek zeuen gain hartu nahi balima dituzue, fedeak erabiltzen zaituztetela, zeuen bataioa oroiturik, uko ezaiozue pekatuari, eta aitor goraki Jesu Kristoren ganako sinistea. Aitor, Elizaren sinistea, siniste horretan bataiatuak baitira, aur guztiak. Uko egiten aldiozue, Satanasi, anak erantzuten, eta haren egite guztiei, eta haren agindukeri guztiei, sinisten alduzue jainkoa eta alguztiuna zerulurren egilea? Sinisten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, ama Birjinagandi jaioa, nekaldu eta obiratua, piztu eta itaren eskuinaldean etxeririk dagoena? Sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen alkartasuna, pekatuen barkamena hilen piztuera eta betiko bizitza? Osondo. Hauxe da gure fedea, hauxe Elizaren sinistea, guk goraki aitortzen deguna, Jesu Kristo gure Jangoikoaren gana. Beraz, nahi dezue, bataiatzea elkarrekin goraki aitortu dugun Elizaren fedean, baina, nik bataiatzen zaitut, aitaren, semearen eta Espiritu Santuaren izenean.
Hane, nik bataiatzen zaitut, Aitaren, Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jainko alguziduna, Jesu Kristo gure jaunaren aitak pekatutik atera zaituzte, eta urez eta Espiritu Santuaz bizi berritu. Berak igurtzitzen zaituzte salbameneko krismaz. Kristoren herrian zarturik, arekin batean apaiz, profeta eta errege izan zaitezten, betiereko biziraino. Aitama eta aitama bitxioi, zuei dagokizue argia uzaintzea. Zeuen aurrak, Kristok argiturik, beti argiaren umeak bezala ibili daitezen. Eta sinistean iraunez, jauna datorrenean, haren bidera atera daitezen santu guztiekin, zeruko etxeraino. Hartzazue Kristoren argia. Nire maiteok zutiturik aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainko aita alguztidun zerulurren egilea, sinisten dut haren seme bakarra Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginia gandik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta biratua izan zena, infernetara jetxi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta jainko aita alguztidunaren eskuinaldean jarriri dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Basamortuan otoitzari emana bizi izan zen Jesus geure jaunaren eredua jarraituz, egiogun otoitz guk ere aspergabe jangoikoari. Bededun guztiak garizumako penitentzi eta ekinaldien bidez, beren erruetatik garbituak eta kristau bizitzan sendotuak izan daitezen egigun otoitz. Los que hacen las leyes y los que urgen su cumplimiento, para que tengan siempre en cuenta los derechos de la persona, atentos no a intereses de grupo, sino al bien común y principalmente de los más débiles. Roguemos al Señor.
tentatuak edo minduak direnei indarra, pekatarien bihotz berritzeko gogoa, eta triste eta atsekabetuta daudenei barne poza eman dizaizkien egigun otoitz. Por nosotros, que nos preparamos para celebrar la Pascua, para que nuestro culto sea la expresión de nuestra muerte y resurrección en Cristo cada día de nuestra vida. Roguemos al Señor. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Enideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jaun errukitsua, sakrifizionek iritsi dezaigula, zure barkamena eskatzen ari garen hoi, geure zenidei barkatzen jakiteko grazia. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin, biotzak eskerra jangoiko gure jaunari egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santu, jainko alguztidun beti erekorri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Berak, emakume samariarrari edateko ura eskatu zioneko, sortua zuen harengan sinismenaren doaia. Eta haini egarri handiz nahi baitzuen jaunak emakume hark sinistea, jangoikoaren maitasunaren zua piztu zion bihotzean. Horregatik guk ere eskerrak ematen dizkizugu, eta zeure aintza goresten dugu, aingeroekin batean kantatuz. Osana
Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la fusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual, cuando iba a ser entregado a su pasión, voluntariamente aceptada, tomó pan y, dándote gracias, lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: Tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Era berean afalondoan, kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Oro bat, izan gogoan jauna, eren egun mundu honetatik zure gana eraman duzun, Lorenzo Edilla, zeure zerbitzaria. Izan gogoan jauna baita ere, orain dela urtebete, mundu honetatik zure gana eraman duzun, Justa Azpeitia, zeure zerbitzaria. Heriotzan zeure semearekin bat egin duten ez gero, pizturan ere berarekin bat izan daitezela. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur horritzen ditugu Antxon, Jose Mari, Maria, Miren, Arantxa, Mari Carmen, Patxi Xavier, Agirre Albizua familian hildako zenide guztiek, Telmo, Marijo, Pradi, Aitor Rapaisa, Domingo eta familian hildako zenide guztiek, Rosa eta familian hildako zenide guztiek, Maria Jesus, Pedro eta Maripaz. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegeren argitan, errukizakizki guarrengu guztiok betiko bizia eritsi ezagun, jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiek batean gorezzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezakon. Yeah.
Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gurugunotan, zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan sendo. Betiko zorinaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorreko den, zai gaudela. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy, no tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra concede la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Jaunaren pakea beti zurekin. Ema Josue, pakea alkarri. Hemen jangoikoaren bildotxa, una munduko pekatuak entzen duena, zorion txua jaunaren maira deituak. Jauna, iz nahi zinor zunere txean zertzen. Baina ezazuz bat eta zabatko naiz.
Egin dezagun otoitz. Betiko salbamenaren agiria jauna, lur honetan jadanik hartu dugun zerutarrogia. Egizu orain sakramentuz ospatu duguna, egintzetan bete dezagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Gida ezazu jauna zeure fedeunon bihotza, eta eman urrukitzu zeure zerbitzarioi grazi hau, zuganako eta lagun urkoarenganako maitasunean iraunez, zure aginduak oso osorik betetzea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eta bedenka zaitzatela jangoiko algustidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakegan. Eskerrik asko etorri zaten guztioi, zorionak Laia eta Aneren familiari, zaindu zaitezte, eta jaune lagun bihar elkar ikusten dugu arratsalde eta gaun bat izan dezazuela.